Kaixo, ongietorriak berriz, urrengo bideo tutorial honetara. Gaur, bideo joko batean soinua nola gehitu ikasiko dugu. Horretarako, Construct Bee programa erabiliko dugu. Aurreko bideo tutorialean erabili dugun berdina. Bideo jokoei buruzko hirugarrengo atala izango dugu hau. Eta besteen jarraipena izango dena. Dakizuen bezala, bideojokoen soinua oso garrantzitsua da. Soinu gabekoak ez baitira batere arruntak. Egonez gero oso kasu espezifikoa izango litzake. Baina orokorrean, dakizuen bezala, bideojoko guztiek soinuak erabiltzen dituzte. Eta Constructen oso erresa da soinuak gehitzea. Lehendabizi, opengameart.org web orrialdera salto egingo dugu. Hor goian ezkerrean helbidea duzue. Behin, hor gaudela? Soinu bilduma desberdinekin egingo dugu topo. Soinu arruntak dira eta denak erabili ditzazkegu. Asko ditugu eta zer bilatzen ari garen jakitea garrantzitsua da. Badakizue, denbora galtzen ez ibiltzeko. Gauzatxo bat soinuen erabilerari buruz. Jakin baliabide guztiak Creative Commons lizentziapekoak direla. Hau da, sormenezko lanen erabileren oztopo legalak murrizten saiatzen dena. Horren baitan lizentzia desberdinak daude. Begiratu zuek aukeratutakoa zein ote den. Hor, ezkerreko aldean agertuko zaizue. Bagoaz orduan, deskargatu zip fitxategia. Jetxi eta klik egin gure deskargaz fitxan. Hortxe azalduko zaigu. Gure zip fitxategian, saguaren eskubiko botoiari eman. Eta estraeraki klik egin berriz. Soinu guztiak erauziko genituzke, eta aukeraketa bat egin. Nik batzuk aukeratu ditut. Hiru hain zuzen. Eta aurreko karpetan sartu ditut. Dokumentos fitxategian. Lantegia, bideo tutoriala, eta horren barnean bideo tutoriala soinuak deituriko karpetan. Hortxe denak txertatu ditugu. Hemen ditugu soinu guztiak. Bilduma sortan agertzen zirenak eta nik aukeratutakoak. Ados, hiru hauek. Lehenengoa, lurrera erortzerakoan edo jokuan hiltzen garenean, entzungo dugun soinua. Bigarrena, maila batetik bestera igarotzen garenean, eta ate baten aurka talka egiterakoan, eta azkena, zerbaitek kalte edo min egiten digunean entzungo dugun soinua. Horregatik, dena fitxategi honetan dugu. Hasi gaitezen beraz. Construct Bee softwarea ireki. Aurreko bideo tutorialetan egindako proiektuarekin jarraituko dugu. File, fitxera jun, open, bilatu proiektua eta klik egin. Gure kasuan, lantegia 0 bat fitxategia. Honen gainean lan egingo dugu, ados? Jakin jetxi ditugun soinuak formatu berezi batean daudela. OGG formatuan hain zuzen. Constructen soinuak importatu eta lantzeko, formatu hau ezinbestekoa dugu. Honek zera esan edo. MP-an ditugun soinu guztiak, OGG formatura eraldatu behar ditugula. Honetarako interneten bilatzea besterik ez duzue. Hainbat web orrialde ditugu, eraldaketa hau egiten lagunduko dizkigutenak. Orduan, lehendabizi. Importatu soinu guztiak Constructera. Artxiboa irekitzen dugunean, hementxe azalduko zaizkigu fitxategi guztiak. Gure artxiboko fitxategi guztiak. Eta hortxe ere, Sounds fitxategia. Ados, eskubiko klika egin ez gero, Import Sounds agertuko zaigu. Klik egin, eta lehenengo soinua importatu. Hil soinua efektua. Lurrera erortzerakoan entzungo dugun soinua. Ireki eta importatu. Hortxe, zehaztasunak agertzen dira.
importatu, berriz baieztatzen dugu eta dagoeneko soinua importatua izango genuke. Oso garrantzitsua da soinuarekin bat doan objektua aktibatzea. Horretarako, klik egin lan egingo dugun markotik kanpo, layoutaren aldamenean, klik bikoitza eta beste objektu bat txertatuko dugu, spray bat izango balitz bezala. Baina kasu honetan soinua txertatuko genuke, gure bideojokoan. Bilatu media atalean, eta audioa aukeratu. Klik egin eta soinua txertatzen dugu. Orain, goikaldeko event sheet fitxan, soinua noiz entzun behar den esan beharko diogu. Beraz, ekintza bat erantziko diogu. Bilatu zazpigaren baldintza. Protagonista on collision with zuloa, protagonista destroy. Honek, protagonistak zuloarekin talka egiten duenean, protagonista hil egingo dela esan nahi du. Orduan, baldintza honetan beste ekintza bat gehituko diogu. Add action klikatu eta leio berri bat agertuko zaigu. Ikusiko duzutenez, dagoeneko audio ikurra aukeratuta dago, txertatu dugun azkeneko baliabidea delako. Klik egin eta next. Hortxe agertuko zaizkigu audio guztien ekintzak. Guri play deiturikoa interesatzen zaigu. Klikatu eta next. Leio honetan gure soinua aukeratuko dugu. Audio failean. Hil bakarrik agertuko zaigu. Oraingoz importatu dugun bakarra delako. Nahi zenez gero, behin eta berriz entzun dadin jarri dezakegu. Hau da, loop bat sortu eta denbora osoan errepikatzea. Baina orain interesatzen ez egunez, not looping aukeratuko dugu. Buruko minik ez dugu nahi eta, ezta? Not looping. Eta volumena 0, hau da, dagoen bezala utzi. Honek soinua bere jatorrizko zentasunean entzungo dela esan edu. Ez du esan nahi volumenik ez duenik. Bat edo bi puntu igo ez gero, artxiboaren jatorrizko volumena ere, esandako proportzioan igoko litzateke, baino ez zaigu interesatzen. Tajeatzea posibili izango litzateke ere, baino beste batean ikusiko dugu. Gure lehendabiziko soinua erantzi dugu beraz. Goazen froga egitera. Round layout bilatu eta klik egin. Jokoan gaudela, gure burua bertan bera botako dugu. Entzun duzu ez da? Goazen berriro frogatzera. Soinu efektua ederki entzuten da. Bikain. Orain beste soinu bat gehituko diogu. Ikusi duzuen bezala oso erresa da. Beste bi soinuekin gauza bera egingo dugu. Importatu lehendabizi, oraingoan mina diturikoa txertatuko dugu, etxaien aurka talka egiten dugunean, entzungo den efektua izango da. Ireki artxiboa, eta orain berriz import. Lehen egin dugun bezala eta okeiari eman. Soinua jadanik importatua dugularik, horrekin erlazionatuta egongo den baldintza bilatu behar dugu. Azkenekoa hain zuzen. Protagonista etxei baten aurka talka egiten duenean, protagonista hilko litzateke. Prota destroy. Protagonista hildakoan, mina soinua entzungo genuke. Add action klik egin, audioa aukeratu, eta leio honetan playa berriz ere aukeratu. Next. Eta lehen egin dugun prozedimendu berdina jarraituko dugu. Klik egin, beste parametro guztiak berdin utzi. Loop, not looping, volumen 0, eta done, klik egin. Listo, beste soinu bat txertatua. Orain berriz ere froga egin, goazen ba ikustea zer moduz. Ikusi ezuen bezala, apropos nire buruaz beste egin dut eta ondo dijoa. Eta orain, etxai baten aurka talk egingo dut. Entzun duzu ez da, berriz goaz. Hala, ondo entzuten da ez da. Primeran, azkeneko soinu efektua geratuko litzaiguke pendiente. Maile batetik bestera zeharkatzen dugunekoa. Berriz importatu soinua, sounds fitxan, saguaren eskuiko botoiari klik egin, import sounds. Atea deiturikoa irekiko dugu.
Ados? Importatu? Okei. Eta gauza bera. Baldintza bilatu, hemen badugu bat, protagonistak aterekin talka egiten duenean, testu bat agertuko litzaiguke. Irabazi duzunaren testu bat, you win. Maiaz pasa egin duzula. Orduan baldintza berdinari, beste ekintza bat gehituko diogu. Add action klikatu, audio aukeratu, next, eta horrengo lehioan playari eman. Audio failean atea izango dugu. Modu alfabetikoan ipinita egongo da. Horregatik lehenengoa agertzen zaigu. Don. Eta listo, frogatzea besterik ez dugu. Soinu efektu guztiak frogatuko ditugu orain. Erortzen garenean. Etxei baten aurka talka egin. Eta hiltzen garenean. Bikain, ondo. Eta azkenekoz, maila zeharkatzen dugunean, bai? Ea balortzen dugun. Bai ez espero. Eta bai. Ateaen aurka talka egin dugu. Eta soinu efektua entzun dugu. Hala. Eta hausia litzateke guztia. Ikusi dezutenez oso erresa da. Zuek beste soinuren bat jarri dezakezu, nahi dezutena. Gogoratu, fitxategian soinu asko dituzuela. Emaiozue biztazo bat eta jolas egin. Eskerrik asko zuei hor egoteagatik eta laister gaude berriz. Gero arte.